Aurkeztu dute Euspot 2018 publizitatea, sormena eta euskara uztartzen dituen erkidegoko erreferentziazko espot lehiaketaren 7. edizioa izango da. Eta leloa irudi digitala gure bizitzako harremanetan. Hauxe duzue aurkezpen ekitaldiko laburpen bideoa. Gero eta gehiago harremanak digitalak dira, gero eta gehiago irudiarekin daukate zerikusia, eta gai izan beharko genuke gizarte heldu bezala jokatu eta gai izan beharko genuke teknologia gure alde jartzeko eta ez teknologiaren arriskua saihestuz. Bestela, arrisku handiak daude, teknologiaren erabilera oker batek, sortu ditzake arazo asko eta harreman toksiko asko eta toxizitate hortatik arrisku handia, ez da? Gazteok hor gaude, ez? Interneteko mundu hortan gaude, eta holako lehiaketa bat euskeraz eta interneteko munduen uztartute daona, o murgildute daona, ezinbesteko iruditzen zait. Gaina oso deigarrixe da, ze Euspot azken finean, 20-30 segunduko bideotxo bat da, ez da izugarrizko lan bat egin behar dezula, eta ni neu gazte bezala iruditzen zait oso deigarrixek, lehiaketa hau, oso tentagarrixe baita ere parte hartzeko, eta gaina aurtengo gaxe, irudi digitala, ez? Gazteok gaur egun hainbeste gaude sartute mundu hortan, hainbeste gaude gure irudi digitalakin preokupaute, nere ustez infravaloraute dagoena gaur egun irudi digital hori, gero eta like eta gero eta atsegin dut gehiago eduki, gero eta importantio zea, o ze esponitzen, ez, sare sozialetan. Landu behar dan zeo zer da, eta gaztiari ja hezkuntzatik hasi behar erakusten hasi behar jaken gauza bat da, ze ez da tontokeri bat, gaur egun argazki bat edo bideo bat igotzen duzu eta munduko edozein lekutara heltzen da, eta edonork ahal dau erabili edo zertarako. Irudi digitala ez da zetan beti izan beharrik, oso polita edo oso, ez dakit zelan esan, dana, politxa, dana ona, ez? Azkenean irudi digital natural bat erakusten baduzu zure bizitzakoa, zure egunerokotasunekoa, ez dago inongo arazorik. Hori bai, beti egon behar gara prest kritika onak eta txarrak hartzeko. Eta nik uste dut hori be bai hezkuntzan dagoela. Ikasi behar dugu gauza txarrak entzuten eta gauza onak be bai. Garrantzia dauka gai hontaz jabetzea, kontziente izatea, arriskua badaudela, onura asko daudela baita ere sare sozialetatik. Eta orduan, honen gaineko, hausnarketa eta sormena sustatu nahi izan ditugu gaia Euspoten gai zentral bihurtuta. 2500 euro baino gehiago banatuko ditu saritan Euspotek, beraz, jarri martxan imaginazioa eta animatu parte hartzera. Maiatzaren 2 arteko epea dago lanak egin eta aurkezteko. Informazio gehiago euspot puntu eus atarian lor daiteke.